Eskerrik asko, Corcuera Andrea. Orain, Otxandiano jauna, zurea da hitza, 10 minutu dituzu. Egunon, guztioi, egunon, sailburu, egunon taldekide, sailburuaren taldekideari, eta batzordekide guztiei, eta lehenik eta bain eskerrak azalpenengatik. Nik galdera asko ez ditut egingo, uste dut egongo dela demora horretarako, lehen konparezentzia da, eta uste dut zuen helburu izan dela datozen urtetako ikuspegi, edo zuen jardunan ikuspegi nagusiak hemen azaltzea, eta aprobetxatuko dut guk ere, edo nik neuk, guk ere ba, gure ikuspegi nagusiak edo partekatzeko zurekin eta gainontzeko batzordekideekin. Beraz, hasi nahi nuke esanez, uste dudala, legintzaldi berria hasi dugun honetan, ondo aztertu behar dugula zein den momentu politikoa eta momentu ekonomikoa. Eta, bueno, nik uste dutzuk ere, ba, erreferentzia egin diozula Europaren egoerari eta mundu mailako egoerari oroa. Eta gure ustez badira hiru ezaugarri momentu honetan kontuan hartu beharrekoak edo ondo neurtu beharrekoak diagnostikatzeko non gauden eta beraz hemendik aurrerako politika ekonomiko eta finantzieroa definitzeko orduan. Lehena, etikako ituna planteatzerako orduan, gobernuaren lehen iniziatiba izan da, urte politikoen hasieran, zera izan da. Desafekzio politiko handi bat sortu da mendebaldar gizarteetan, baita geurean ere. Krisi politiko bat bizi dugu, eta nik uste dut horrekin denok gaudela ados, eta orain falta dela krisi horren kausak identifikatzea. Berlingo gailurraren adierazpenak, 2024ko maiatzan hainbat ekonomialari entzutetsuren sinadura jasozunak zera dio. Lo que se necesita es un nuevo consenso político que aborde los factores profundos de la desconfianza de la gente en lugar de centrarse simplemente en los síntomas. Las inconformidades se originan en el fracaso de una globalización que confió excesivamente en la autorregulación de los mercados y en políticas fiscales de austeridad, que han ido erodando los logros de los estados de bienestar. Verás, egungo desafección en oinarrian, seña mehatxu político handia den, tan gustu dut hortan deno gaudela a dos, eta zentzu hortan nik uste dut ba, gobernuaren lehen iniziatiba honek, etikako itunak baduela zentzu bat, eta baduela erabilgarritasun bat, nahiz eta hortarako aukera izango dut, parlamentuan aurrera hori egiteko. Zan nahi dut, mehatxu politiko handia dela, desafekzio politiko hau, krisi politiko hau, baina ondo identifikatu behar dela oinarrian zer dagoen. Ze, sintometan soi geltzen bagara, neke zeingo diogu aurre bizitun krisi politiko honi. Eta oinarrian, da simple esan da, dagoena da, azken urte luzetako politika neoliberalen porrota. Eta nik uste momentu honetan, ba, informe ezberdina, Dragiren informe aipatuz, baina bestelako hainbat irakurketa daude, estamentu ezberdinetatik, gutxi asko planteatzen ari dela orain arteko politika ekonomiko eta finantziaroen errotiko aldaketa bat. Norabide aldaketa sakon bat. Eta nik uste dut hori badela konstatazio bat, azken urte luzetako politika neoliberalek porrot egin dutena dela. Bigarren ezaugarria, ekonomia eta gizarte antolamentua astintzen ari diren eraldaketa sozial, ekonomiko eta kultural kolosalak ari gara bizitzen. Aipatu dituzu transizio, hiru transizioak, beti aipatzen dienak, eraz transizio energetikoa, krisi ekologikoa, disrupzio teknologikoa, aldaketa soziomografikoak, enaiz honetan luzatuko uste baitut deno gaudela ados honekin ere. Eta hirugarren ezaugarria gure ustez ondo kontutan hartu beharrekoa. Ziurgabetasun handiko garaia bizitza tokatuko zaigu eta ziurgabetasun horia inherentea da eta gurekin gelditzeko etorria. Osatzen ari den mapa geopolitiko berrian eta krisi ekosoziala tarteko uste dut honi azpimarra berezia egin behar zaiola. Ez baita beste krisi bat gehiago eta datozen urteak gakoak izango dira baita ere erreakzionatzeko klima larrialdiaren aurrean. Konbulsio politiko eta ekonomiko handiko garai historiko batean sartu baituzte, non Europar Batasunaren etorkizuna ezbaian dagoen. Nik uste dut nahiko baikorra izaten saiatu zarela Europaren etorkizunari buruz, baina azterketa razional bat eginda nik uste dut ezkortasunako arrazoiak ere nabarmenak direla egungo testu inguru geopolitiko berrian. Ondorioz, testu inguru historiko honetan, gure ustez, gobernu honen kudaketa ekonomiko-finantzieroak hiru ezaugarri hauek izan behar ditu kontuan, eta norabide berri bat planteatu behar du orain artekoan aldean. Eta esan nuke bi zentzutan. Una gestión económica y financiera con vocación de orientar la transformación y la innovación. Necesitamos una administración pública proactiva, emprendedora, una política económica financiera audaz. Debemos concebir el sector público como una entidad activa y dinámica, y ya no puramente regulativa o disciplinaria como en la era neoliberal, que direccione el mercado a propósitos de interés público social, proyectando para ello una dirección para el desarrollo económico y la innovación tecnológica,
asumiendo un papel proactivo, dinamizando la economía de tal manera que instituciones y empresas sean co-creadoras de mercado, compartiendo riesgos, pero también beneficios. Honek, gure ustez, azken egintzaldietan, egin den baliabide ekonomiko-finantziaren kudeaketan aldaketa handi bat eskatzen du. Eta jarriko ditut adibide batzuk. Gobernu honek gerakin edo remanente nabarmena du. Azken urteetan urterik urte handitzen joan dena, eta hori ez da kudeaketa onaren adierazgarria inondik ere, aitzitik eskura dauden diru baliabideak kudeatzeko ezintasuna adierazten duela esango nuke. Bigarren, Euskal Autonomia Erkidegoa da, esan den bezala, zor publiko urrienetarikoa duen erkidegoa, 10.601.000 euro, barne produktu horrean 11,7, zeuk ondo adierazi bezala. Eta hau ere esango nuke, ez dela alabehar ez, kudeaketa ekonomiko-finantziaren arrakastatzat hartu behar. Zorpetze estrategikoa eskura dugun baliabidetako bat baita, nik uste dut zuk ere zentzu hortan apuntatu duzula. Euskal finantza sistema desegituratua dugula, esango genuke, eta ados behar genukela hontan, analizi hontan, gure ustez azken urte luzetan Eusko Jaurlaritza gure gaitasun finantzarioak aktibatzeko kapaz izan ez delako neurri batean. Euskal Finantzen Institutuaren legea iragan legegintzaldiko bukaeran onartu zen, BASC-FIC finantza klastera ere sortu berria da, finkatuz fondoak inbertsio urriak egin ditu orain arte. Fondo soberano inbertsio estrategikoetarako funts bati buruz hamarkada oso bat daramagu hitz egiten, hiru herrialde hauetan. Oro har, esango genuke, gure herri gaitasun finantzieroak aktibatzen ez dela jakin orain artean. Kutxabanken eta Fundazio Bankarien herri ikuspegiaz asko legoke gure ustez hitz egiteko. Esan dezagun, gutxienik Fundazio Bankariok baliabide ekonomiko nabarmenak dituztela eskura eta ez direla inbertitzen ari. Kutxabankek dibidendoak banatzen jarraituko du. Por tanto, existe un capital ocioso que no se está invirtiendo en la economía productiva y en la transformación del país en estos momentos. Borondatezko gizarte aurrikuspeneko erakundeak, EPSV-ak ere aipatu dituzu, eta hor ere, esan behar dugu, ba, nahiko erreaktiboki ibili garela. Orain, ematen hasia dira, hainbat pausu, baina Espainian, EPSV-ak, lan EPSV-ak, enpleuzko EPSV-ak, bigarren zutabe hori martxan edo egituratzen hasi denean erreaktiboki erreakzionatu dela, berandu esango genuke, eta gure, abantaia izan barko litzateken ere mugatean, alako enpleguko EPSV-ak guk dauzkagulako beste inon, baino sendoago, ba nahiko berandu jokatuz. Beraz, lehenik eta behin, uste dugu, esan bezala, testu ingur historiak kontan, behar dela kudeaketa ekonomiko-finantziero bat, ausarta, eta orain artekoan aldean, ba, norabi aldaketa planteatuko duena. Y a la vez, la realidad sociodemográfica, eta bigarren ezaugarria gure ustez, hemendik aurrerako politika ekonomiko-finantziera gidatu beharko lukena, a la vez, la realidad sociodemográfica y la crisis de los cuidados nos empujan a una mayor inversión en los servicios públicos para garantizar derechos y salvaguardar la cohesión social, lo cual apunta a la necesidad de una reforma fiscal que nos lleve a un aumento de la recaudación. EAEko presio fiskala 1,13koa da, estatuko 1,38koa, eta Europako batasuneko 1,41koa. Europa hartu da referentziatzat, jarraitu barreko politika ekonomiko eta finantzietan, ikuste dut, fiskalitatea dagokionez, presio fiskalari dagokionez, badaukagula tartea, astiro-astiro, Europako bataz besteko erantz urbiltzeko. Zerga erreformaen gaineko lehen adostasuna badago, Gipuzkoako Batzar Nagusietan, uste dugu han adostu ziren oinarriak hiru herrialdetara zabaldu behar direla orain, eta oinarri horietatik abiatu zerga erreformaen diseinua adostu behar dugula. Eta bukatuko du, gure ustez, lehen hitzartze hau, zerga erreforma horren norabideak zein beharko luken adieraziz. Zerga erreforma sakon baterako gunea dela uste dugu, 2007koak izan zuen sakontasunaren parekoa, baina kontrako norantzan jarriko gaituena. Orduko gura erreforma erregresiboa izan baitzen, garaian, hegemonikoa zen ideologia neoliberalak blaitua. Orain gontan, gure ustez, zerga erreforman helburu nagusia zerga sisteman dirubilketa ahalmen handitzea izan behar da. Horrek ahalbidetuko baitu, datozen urteetan izango ditugun gizarte erronkei aurre egiteko sektore publikoa behar dituen baliabideak eskuratzea. Ildo horretan, gure presio fiskala inguruko herrialdeek duten mailarekiko hurbiltzen joan beharko dugu, zerga alorrean aurreratua diren emultzora moragatzen joateko. Eraldaketa horiek, progresibitate eta ekitate printzipioa zaindu zein beharko dira, eta alaber, gardentasuna eta sinpletasuna bermatuz zerga ieserako zirgituak ezagutuz. Helburu nagusi horretaz gain, gure ustez, erreformak beste helburu batzuk ere izan beharko ditu. Hala nola, genero berdintasuna sustatzea,
transizio ekologikoa ospotzea, etxebizitza eskubide subjektiboa egikaritzen laguntzea, edota gure herrian errotutako jarduera ekonomiko txiki eta diversifiketua multinazionalen jarduratik babestea. Horrez gain, funtsezkoa deritzogu zerga sistema eta hildo berean eskuartean dugun erreforma ere, Euskal Herrialden artean alik eta harmonizatuena izateari. Ni esker. Eskerrik asko Txandiano jauna, orain Zabala Andrea zurea da hitza. Ba, eskerrik asko, presidente.